Ongietorriak Nafarroako bufoiakiko bigarren denboraldira. Eta lehenengo blokea hastear dago eta gurekin ditugu, fitxaje berria esan behar nuen, como los míticos, baina ez fitxaje berria dugu. Alde batetik ezagutzen duzuen Danel eta bestetik Eneko. Así que, guazen ailegin hitz egitera, zer moduz, bikote. Kaixo maitia! Oso ongi! Oso urduri zenik, Nafarroako bufoiak ikusi dut, baina lehenengo aldia da hemen nagoela. Ja, eski esan behar nuen mitiko batzu, baina gero, karo ez, aurrekoan zonden zu Maiderrekin. Ni hemen egon naiz eta ez dut ikusi programa. Bueno, zapitxoren bat bai. Bai, ikusi dut, bai. Eta zu ikusi duzu, ez da dago, baina ikusi duzu. Ez neukena ikusita zen kristoneko plato berria montatu zutena. Flipas. Ez dago kolorerik. Egia da. Konparazioak Badago aurrekontua, Bai. Nabari da. Ez nuen kristoneko neurri teknikoak hartu diela, ditugu como amazazpi pantaiak, baina ondikan ere gidoia kuaderno baten dago, boligrafuarekin. Exactamente, eski esan du. Maitia. Badauko aurrekontua, baina ez dugu aurrekontua, eta opari bat izan da. Baina beti bilatu behar da ez ekilibrioa, ez? Hori da, equilibriak. Claro, izan behar gara vintage eta erabili gauza analogikoak eta bete teknologia. Modernas baina rustikak. Nik izten dudanean, aurkezle bat, iPad batekin diot, etxirria, ez, niri ze gustatzen. Da ikustia bezala ume bat iPad batekin jatetxe baten. Bai, superantzekoa. Gaur egun, ni ez dakit etorkizunen, ez da horrek izango ditudat, baina, te digo, oso gaizki ikusten dut kanpotik, baina, ostia... Horrenak Apple Vision Pro horrekin. A ber, baina zer gero martzara ere, Claro, 24 ordu, osea... Nire baten zidaten rollo boligrafo bat, en plan, marraztu zerbait, pues... Bueno, baina hori kreatibagoa da, ez? Bueno... Behintzat. Igual ez... Nire ziaten kasuik egiten. No, broma da. Ez dakit zeiten dagoen txikitan, usteot nintzela oso... Usteot txilixoak egiten, hitz egiten nagoela oso. Bai, bueno, pues ya está, aukeratuko zenukan zure etorkizunekoa. Eta hemen bukatu da, txilixo bera. Bai, Jesus eman. Oso, y bueno, pues presta odete berriekin azteko, porque aurten, denboraldi honetan zan digute dela. Berri gehiago, a full, behar dugula hemen bidila. Venga. Nafarroako bufoiaketara dator aktualitate bila. Eta informazio bila. Gainera hau, emerituko da, hemendik ezagizio bat hilabetetara, orduan ez dakit aktualitatea izango den. Gure lana da, zeuei esaltzea duela 7 hilabete, zer gertatzen ari zen gutxi gora, bera. Flashback. Lehenengo berri ona da, Iruña, egon den gobernu aldaketarekin, joaten ari da, Iruña elebidun bat, ez dakit, elbururantz edo. Hor ikusen egizue berria, zer hain dakago bideoa, Ai, venga! Hau da, premio! Venga, sartu bideoa. Iruñeko udalak elebitan errotulatuko ditu Kostarapea bigarren Trinitarios aparkalekuko kartelak 2023ko uztaileko eskaera batek udalari eskatu zion erreserbatua hitza txertatzea desgaitasuna duten personendako aparkalekuak erreserbatzeari buruzko kartel batean eta oraindik gaztelaniaz bakarri dago. Iruñeko udalak bere garaian ezetsi egin zuen eskaera egiteen bidetik eta eskatzaileak gora jotzeko errekurso jarri zuen ezespen horren aurka. Orain, alkatetzaren ebazpen batek udalak eskaeraren aurrean zuen jarrera aldatuko du, amore emanen du, eta beraz eskaera onartuko du. Horrek errekursoa xederik gabe uzten du eta Nafarroko administrazio auzitegian hasitako bidea ixten du. Aholkularitza juridikoko zuzendariaren txosten batek adierazi du udal arautegiak herritarrei zuzendutako kartel guztiak elebidunak izatera behartzen duela. Bueno, ikusi duzu, ez? A ver... Horren asuntoa da, bai. A ver, eske berria osongi dago, ez? Eta ez beharrezkoa den, dena elebiduna izatea, ze euskara hizkuntza ofiziala da. Orduan dena behar dugu euskaraz egotea ere. Eske justo berria izatea. Aparkaleku batean erreserbatua jartzea da nahiko divertigarria. Bai, da como oso ondo, baina joder, irudidu de coña, reservatua. Txika, ez da xarmangarria edo, ez da, ez? Ez dugu deslegitimau nahi euskerak eta prozesua, baina ez dakit, baina ze alternatiba dago, porque reservado euskeraz bai da reservatuta. Hori da, ez no, baina niri kreuz egiten dut berria hori izatean, justo hitz konkretu hori aldatzea eskatu dutela. Eta da pixka bat, ikusi dituzte fatxak Twitterren eta jartzen dutela, asko euskera nahi duzue, baina gero bip, euskeraz da bip A. Edo... Amortx, da ikusten bip. Kafetera da kafe makina.
Bai. Olako mordo bat daude. Bazegoen bat kexatzen gasolindegi... Hori, olako gauzak ez como... Maitia, baina loretzen duzu euskara handik datorren. Gero duzu segapotoa eta jendea, eskandaliza. Baina bazegoen tipo bat kexatzen behin gasolindegi baten gelditzarakoan telepizza bat zeolako, eta jartzen zegoen, sekretua orean dago, eta azpian. El sekreto está en la masa. Azpian. Eta ja esan elebiduntasuna, ja esan lehenengo egon bizalak, badakitzu, porque ni castellano parlante moduan ezin nahi salatu toki honetara ez badut eslogana errekonozitzen. Ez dakit mundagoen sekretua, ez dakit eta horregatik. Da kexa oso superfluo bat, baina generalian kartela gehiago euskaraz izatea, hona da. Bai, eta beharrezkoa da, eski euskara hizkuntza ofiziala da. Bueno, eta legalki horrela da, eta gainera, diozuna ez, bat azpian edo bat bestea goian eta izaterena, baita ere dago, legedian oso estipulatu, niz nahi baina izan behar dago, tamaina berekoa, ez daki zer, izan behar dago, bai, badago. Nik Bizkaian ikusi dut, eta flipatzen dut, zasko guztaren zait, rollo autopistan eta dauden kartel urdin hauek, eta igual jartzen du Bilbo, betiko tipografia berdinean, eta behar, barkatu Bilbao, betiko tipografian, eta Bilbo euskal tipografia horrekin. Eta flipatzen dut euskal guai. En plan, arregitarrak. Bai, ez da bakarrik euskaraz jartzen, baizik eta gure identitatea, gure tipografian jartzea. Kompromesu korporatibo bat, euskaratze prozesuarekin, igual hori falta da. Nik egitu barrun, flipatzen dut, ze berrian esaten du pertsona, eskaera bat, eta gero, flipatzen dut jendeak eskaera horiek egitea, eta esatea, egatzeko dut, udaletxeari esan ez, aizue, hau ez dago euskaraz, eta hau egon marko luke euskaraz. Eskera txarrotzeko, nik ez dut gauzaik egite. Ez, baina badago jendea, azkenean, nik uste bakoitza ez, zuen kasuan ere izango da beste mogida bat, sartzen gara, como, tematika baten ez edo guretzat garrantzitsua den zerbaitetan, eta horretara full. Ez, eta orduan zaude, como, jo que se, egia. Bai, ala da. Eta bada joi bat erreklamazioak bidaltzea. Bai, segurazki jubilatu bat da, horre etxean, ez duela ez egiteko. Oye, pues labor social. Oso ongi txalo, berbat mese ez da favorez. Oso lan ona. Da jugu ikusten ari zarela. Oso lan ona egiten ari zarela. Ego da, pozik. Ba, behira. Zer gehiago falta da euskaratzeko Iruñean kartelen bat falta motatzen zuten? Iruñean gauza asko zi. Bai. Oraindik. Jartzen du Plaza del Castillo gazteluen parantza? Bai. Edo gaztelu plaza bai jarriko du, ja, ez? Baina non, claro, porque es que berez dago plaza bat, duela gazteluen parantza. Igual badago, ez? Egon behar, ziur badagoela. Fintut gauzak. Ziur badagoela, egon behar da. Baina non egongo da. Ez dakit. Igual badago rollo fatxada batean eta ez dugu inoiz ikusi. Bai, fatxada batean egongo da, claro. Fijo, madela jarrita, non bai. Ba, bilatuko dugu. Konfirmatuko dugu. Edo bestela bidali SMS bat. Erabili gure hashtaga Nafarroako bufoia. Baina zen hashtag maitea. Burofax ere bat. Almohadilla. Burofaxa, ai, Dios mío. Pues hori da lehenengo berria. Oso polita. Oso berri polita. Bai, oso berri polita. Eta orain ikuste, joan gaitezkela... Bai, solta bidat nik tonto keixa. Hori da. Nahi nuen, paratekatu zauekin, dauko da arazo bat. Nabil, bai, gero sekzioekin sartuko naz, baina lehenengo konta bidat nire bizitza bizitza. Venga, Nabil, momentu baten, igual gure ikusentzulego maitearen antzean, oso raiauta nire adinarekin. Bizitzako momentu honetan, non Nabil transizionatzen helduran. Zer motote dituzuzuk? Ez dago esatean, ez dago behar. Baina Zerezia super gaztea. No, hau lan preventibo bat da. Hau lan preventibo bat da. Heldutasunak harrapatzen nahi nuenean prest heldu nahi dut. Orduan, heldutasunak ja harrapatu zaitu. No, heltzen ari naiz heldutasunera. Eta nahi dut egon preparauta, heltzen denean, orduan hasi naiz heldu gauzak egiten. Eta nire heldu gauza repertorio honean bat oso potentia dela da telebista ikustia. Telebista ikustia como oso boomer da, gure belaunaldian. Eta hasi naz, telebistako edukia bilatzen, eta horrekitu dut bi eduki benetan pena merezitzen duela. Lehenengoa da Divinity kanala, eta bigarrena die dokumentalak. Ui, hori da como oso izatearen zerbait. Zer dokumentalak. Animalienak. Hori oso heldu. Bai, esen plan la guerra mundial, animalienak. Bitxikerixak dira, guztien jatzen bat. Eta duen, emon biot turra denboraldi honetan animalien asuntuekin. Perfecto. Ongi etorriak nire sekzioa, ez dakit nola ditu, pentsau dut Provincial Geographic. Provincial Geographic, maravilla! Bai, porque nazionalera ez nahi zeltzen hondikan. Ba, dakitzue, badagoela animali bat ez dela hiltzen.
Eskerrik asko entusiasmoa gatik. Nola? Asko baliotzen. Ba ez dakit, pasatzen da demora eta ez da hiltzen da marmoka triste bat, ditzen da Turritopsis nutricola. Eta da, zona abisal honetan, como itxasopean beltzean dauen plastikozko poltsa bat bezala, eta ez da hiltzen, dauko gaitasuna, en plan, imaginau zaharkitzen ari dela, badauko birikiak, eta bire birikiak zaharkitu egiten dira, eta beste biak ateratzen dela. ¿Qué dices? Heldutasunez ez da inoiz hiltzen, ematen batzu makil batekin nola, bai igual bai hiltzen da. Baina ez da inoiz hiltzen edo 500 urteetan hiltzen? Heldutasunez ez da hiltzen. Normalean, 500 urte baino lehenago, tiburoi batek edo zehose harrapatu itxera. Pues Madonna bezala. Pues literal, horregatik. Badago pelikula bat. Madonna bezala! Aizue, badakizu Madonnaren sagarraio dela mitiko hori? Bai. Joe, aurrekoan, gehunden herriko inoteritako plazan, eta jendeak ez zuen ezagutzen bideo hori. Kime kuentas, heteroak ziren. Bai. Ba, begira, honi buruz, gero itzen gogo nahi. Venga, bai. Baina, bueno, ez dut zure animalia. No, animaliak ez dago ezer gehiago egiten. Kio decir, marmoka bat da, bakarrik dago hor bizitzen, kontemplatiboki. Eta hau da, gaur dakartzen jakituria. Eta honekin notuta dago pelikula bat izan da La Isla, oso politxa. La Isla bai badakit. Bai, ezin dut esan. Leonardo DiCaprio La Isla? Hori. No, hori da Shutter Island. Nik ere pesatzen dut hori. Hori da paranoia bat, ze oso pelikula hona da, de repente, badirudi, guionistek edo, ez dakit zenbat porro edo LSD hartu dituztela, eta azten dira flipatzen hor, Osarra Niri gustatzen pelikula hori, ez Niri beldurra ematen dit. Niri beldurra, niri da en plan, ai, eski, gehiagik pentsatu behar da, eta ez como, eta nahiz gainera, ez dute zer ateratzen hemen, porque da en plan, bale, eta zer kontatu nahi dazu movida honekin. Ja, zuri esan Dena dela movida bat. Dira usten zei gauzak hastea eta bukatzea. Eta hasiera bat eta bukaera bat ematea. Eta jazta. Eta gero, porque adibidez, ni gazteago nintzenean eta ginenean rollo Tumblr, no seke, eta no sé, ezberdinak. Donnie Darko zen pelikula bat, como, Donnie Darko, no? Eta Donnie Darko da mierdoi bat, que bukatzen da pelikula. Ez da ikusi guzti Ba, ez da gertatzen. Osa, azten dira, que si movida bat, que si agujero negro eta ez dakizte, eta bukatzen dut eta glitzen aizuela. Ja, porro bat erretzen behintzat. Eta zer, nik ez dut egiten, baina. Gaztetan igual, bai? No. No, en el Tumblr ez da. No, ni beti zen nahi superkagatua horretarako. Duintasunez eutxi. Hasieran eta amaieren lez, hasiera eman diot nire sekzioa eta baina amaiera eman diot. Oio, nire pena ematen dit ez hiltzea inoiz animalia hori. Aspertu egingo da, no? Bueno. Bai, baina niri guztetan jati dira, en plan, bakarrik egotia gola. Bai. En plan, itxasoan zen. Vale. Eta baditu, oza, adibidez, medusa baten antzeko zerbaita, oza, ez du... Medusa bat da. Medusa bat da. Marmoka bat da, bai. Marmoka da medusa. Marmoka da euskal Nik ere ez nekien. Nik ere ez den un rollo... Marmota. Marmota. Marmoka euskeraz da medusa. Bai. Ados, orduan, bueno, pues hor egon. Ja, orduan, bai, ez du zer egiten, Hori orduan ez duzute pena ikemoten. Deshumanizazio. Zu vegetariana zea? Bai, baina ez, a ver. Deshumanizazio, A ver, nik ez dut hilko, baina, bueno, pues ya igual zaetor egotea. Hor dago, plastikozko boltsa bat bezala flotatzen, lana del rei moduan. Do you ever feel like a plastic bag? Horixe, Turritopsis nutriko da, eskaldik asko etortzeagatik nire sekzioa da. Eta hau izango da, urrengo programetan jarraituko duzun sekzio bat? Bai, eta berri izango da horrelako divertigarria. Bai, hain interesgarria izango da. Provincial Geographic. Bueno, ikasiko dugu euskera, ez? Ikastea oso divertigarria da. Lehenengo klasea marmoka medusa. Baina, igual mezu beharko dute kartel batean euskaraz jartzea, eta gu jakingo dugu... Begira, hori izango da igual arazoa, ez? Igual jartzen badute, cuidado, medusa, guk jakingo dugu da, kontuz, marmoka. Komartu gara estrai batekin hori, zedan en plan de, venga, agorrela da. Euskaratzen baino si ez dakitzen. Bueno, pues Eluyar... Erakutsko diguzu. Zu, Eluyar ibiltaria. Ai, bebeira. No, itzaitu dut supergaizkin osa pasatekoa horkatu. Baina marmoka badakit eta kikara ere bai. Kikara? Badakitu zer dan kikara. Nik berak irekatzi zidan. Baina nik ez dut. Taza. Katilloa. Taza. Katilloa, duka la vida, Katilloa da bol. Ez. Bai, tafon. Kikara. Eskaldik asko tortzeatik. Izango da bizkaitxarraz edo Fijo, giputxi. Bale. Ez? Kikara? Beldurra. Hau da, Salinaren bestitz bat izango. Hau da, nire aitak erabiltzen zuen hitza guri erakusteko euskaltegira fanzala. Hasi da, no, ez euskara, ez kikara. Zari da niarra.
Orduan egia izango da. Eta bai ukan aditza. Ondikan ez dakit justo zer dan. Ukan aditza hori ikasten da. Zer da ukan aditza? En plan, nik egin dut. Ez hori da egin aditza. Zer da ukan? Ukan da... Ui, ez dakit orain. Ikasi nuen. Orain ez dakit azaltzen. Ukan ez da daukat aditza. Nik daukat, zuk daukaz. Euki. Ez, uste dut hori dela ukan, Betuko duzu, begitako kuadernoa eta bera fact-checking, bai, ja, ni hasiera, bueno, eske aurkezle batek izatea tablet bat, ni bitartean, a ber? Hau zer da? Ukan. Begira. Ukan aditza, ez da guztiz nik esan duana, baina da, nik dut, zuk duzu, ark dauka, hori da ukan aditza. Izan, euki, bueno, bai, izan. Ukan. Ez ark du, nik dut, zuk duzu, ark du, guk dugu, zuek duzue, haiek dute. Hori da ukan aditza. Igual nire sekzioa bilakatzen da benetan euskarazko gramatika. Bai, batean, interesgarria. Denotxe iredia. Hori da guazen bankikoa. Pues euskararen borroka bat da, baina orain izan duguna ere izan da nekazarien borroka. Bai. Ez dakit harrapatu zaituzten asuntoa? Birritan. Birritan? Birritan harrapatu duten. No, eta ese honor. Eta... Imaginatu, eta... Horretan! Izango ditzateko kale borroka ona, Bai, neon ni autobusian behin Gasteizera joaten eta behin Gasteizetik itzultzen eta harrapatu ninduten traktoi putiekin. 20 minutu traktoien atzetik. Ni autobusian aurikularekin jakin gabe gertatzen zen. Eta badakizuzen gertatzen zen? Traktora, zer gertatu zen, konta jaso. Ikusiko dugu bideoa, haiek... Bai, noski! Esaten digute pixka bat zergatik ari ziren borrokan, beraz? Ikusiko dugu. Sartu bideoa. Nekazariek Nafarroko hiri eta herri nagusien erritmoa moteldu dute astearte honetan. Pakaren ingurumen eskakizunetan oinarritutako aldarrikapenak bizkortzeko eta gobernuak entzuteko eskatzen dute. WhatsAppeko taldek antolatuta beste inor baino goizago landako langilek 800 traktore mobilizatu dituzte eta Foru Erkidegoko hainbat tokitan errepideak moztea lortu dute. Atzerapenak izan dira eta langile asko beren lanpostuetara iristea eragotzi dute, baita gaueko txandakoak ere. Izan ere ordu horietan traktoreak erretiratzen ari dira landabengo industrialden inguruko errondetatik. Astearte honetan erakutsi duten indar erakustaldiaren ondoren 800 traktore inguru bat egin duten mobilizazioekin Nafarro osoan, nekazariak eta abeltzainak Nafarroko errepideetara aterako dira. Berriro, otsailaren 7an asteazkenean eta hiri nagusietako sarbitetan egindako ekintzak errepikatzen saiatuko dira. Orduan, egon zarete adi, ez? Bai, noski. Tibu batzuk, nekazariak, WhatsAppetiz, ez diren, berez... Ez ziren analogikoak. Ez ziren analogikoak, ez. Eta kedala ezen egin sindikatuen aldetik hasiera batean. Gero bai sindikatuak gehitu egin zirela eta erabantzuten bideo ofizialago batetik, baina berez, WhatsAppetik antolatu ziren. Autogestioa. Autogestioa eta... Gaztetxietan ez da egiten, nola? Te lo digo, ikasi gorko genuke. Orduan, WhatsAppetik hor manifara, eta, ni behintzen bideojoko baten bezala, ez? Era como, en plan de, a ver, una kalentatik, aterako diren traktoreak, ikusten zenuen hor, hango errotonda zatu zuen, giro a la derecha, ez? Izan zen, como... Eta kaleak moztuta. Kaleak moztuta, eta salbezin quien pueda, ez zenekien ondik etorriko zen komeko kosa, ez? Baina osongi egina, ez? Hori egin behar da. No, alderdi disruptiboa, Claro, kisatzen bagara, zerbait egin behar da, aldatu behar da, zerbait sortu behar da jendearen gan. Eta nire ustez oso egin dute hori, horretzen dugu, baina hori justo oso egin dute. Bai, total. Una disrupzio temia oso ondo menperatuta. Moztu hiriak. Bai, eta polita da gero nire protestak ikusten ditu danean eta horrelako disrupzioa sortzen dutenean, badago, ez da punto poetiko bat, ez? Bai, ze puta da, llegatu nahi duela ez dakit nuena, baina ze polita aldi berean, ez? Eta gainera oso, ez da gizitzera bili, baina eske traktoreak dira. Eske, batean iruñan traktoreak ikustea, eske oso ikonikoa da. Bai. Nik nire ideiak ditut protesta, nola zaten da? Antolatutako protesten inguruan, adibidez, egun honetan fanbigare guztiok manira. Ez nuke asko hitz egingo honen inguruan, porque ez dakitz oso ongi zerena da, eta nik inoiz ez nuke hitz egingo jakin gabe. Baina, protesta bat ez da asko zera efektibua antolakuntza hori pribatua bada. En plan, egun honetan bilduko gara danok plazan, ez esan inoi.
Eta egongo gara hor, como txilixoka manifestazioa egiten. Baina jende gehiago nahi baduzu joatea. Eta gero, badaude... Dau limite bat hor bilatzeko, dakitzu. Traktoristekin daia bere kabuz. Baina gero, adibidez, abixatu behar duzu legalki, printzipioz, abixatu behar diozu foralei edo ezagin hori... Hori esan nahi dut, que haber zenbat portzentai legal nahi duzun izaltia zure protesta. Ja, ez que horrela kontua, gara, bestela... Eta no jartzen da horpegia. Anez, nini. Egiten baduzu hori eskatu gabe, gero norbaitek jarri badu bere nana eta bere dena. Ja, nagia da, eskerregatik ez dakit zer. Movida bada. Kriston movida, eta gainera eskatu behar da denborarekin, eta onartzea, eta gauza pila. Bai. Ke lastima. Bueno. Zer nahi zeraten? Eta enteratu zarete zer eskatzen zuten ala ez? A ber, nizki pixkat diatuta nago horrekin. Pixkat diatuta nago, ze batzuk dira como superfatxak, bapatean. Beste batzuk ez. Orduan da en plan... Ari da guztian ahazten, ez? Lolo, putxero batean. Bai, ez, pixkat ez. Hori izan den nire sensazio, en plan... A ber, nik hartu dituela puntetan, printzipioz, nahi dutena da, pakeko exigentziak beheratzea, ez? Pak da... Da pek bezala. Ez da pek bezala. Eta ez da pakma, porque, claro, pakma... Beste gauza da. Ez politika agraria komun, pues hartu duten como legedia edo pixka bat, exigentza horiek beheratzea, ze Europatik badirudi, burokrazia handia exigitzen dietela, eta, claro, pues, daude pixka bat itota, ez? Azkenean, pues, lio asko dago papeleo horretan, eta egin baruten prozesu horretan, eta zailtzen dira asuntoak, ez? Gero, bestetik, egon diren sekien eta ondorioen gatik, baituzte egoera nahiko zaiak, ez? Eta, bueno, guztaldetik eta guztia, pues, adira egoera aldatzen, eta ez dituzte, pues, adibidez, diru laguntza jasotzen, edo dela delakoa, ez? Eta gero baita ere, gasolioa, garezutu egin da. Eta hori behar dute haien produzitzen duten eta mugitu alde batik den bestera. Bale, orduan nire galdera da. Eskaerak hauek badira, eskaera hauek logikoak dira, eta beharrezkoak dira, eta aurrera haiekin gaude, zeba batean azten dira fatxak izaten eta frankismoari buruz egiten. Los tomates de Marruecos, bai. Ikusi bideoa. Hori, bai. Baina horrek zentzua dauka, no? Baina aiz botatzen lurrera. Ja. Ez duz ikusi? Bai. Ez que daude azerre, ez que asuntoa da, bai, nik uste puntua razista eta fatxa hori etortzen dela, ze da, como babestu gurea eta... Ze Europan legediak dira oso zorrotzak, ez? Eta orduan, kanpoko legediak, zentzu batutan badira malguagoak, orduan, ze kapitalismo honetan bizi garenez, diru gutxien gastatzeko, igual kate handia asko edo, alkatzen dute kanpotik produktua. Ba, intermediario mordo bat da. Hori da, ez? Orduan, karo, azkenean, haiek ezin dute horren aurka jokatu, ez? Ze bestela haien produktua, kosarentzaiena, baina gutxiago, ez dakit orduan, nik uste horregatik, sartzen ari da, Baina fatxak dira super libre mercado. Ba, libre mercado da hori. Baina, cuando les interesa. No, baina, eski, ba, hor dago. Ez izan fatxa. Claro, libertad, baina, claro, es como... Baina, hasta que me toca, bai. Bai, tipa, Ayuso, esa como, hartu zuen askatasunaren asunto guzti hori komitean, Bai, como el pelucas de Milei, bai. Hori da Milei, ez? Pues berdina, ez? Erabiltzen dituzte hitz potolo hauek, baina ze askatasunari bozetzen egiten ari zara. Bai, porque da hitz bat oso malgua. Bai. No, bai, la libertad. Bai, da hitz bat kampaña presidenciala dela, no, las vibras. Bai. Bai, ez que gainera nik flipatu nuen zenik, bai, adolideen ikusi nituen, eta nik ikusi nituen zen en plan, ze ongi, traktoriak, no seke, eta nekazariak, eta aurrera berekin, eta batean zuen denak, estatu zapaltzaieko banderekin, eta oiuka, eta guri izaten denetarik, ze kamara batekin geun den, eta kesi vendidos, kesi manipuladores, no seke, eta guen plan, amor, zer gertatzen zaizu? Daddy, chill. Chill. Eta horregatik lepatu nuen plan, baina ber, zer eskatzen dute? Bai. Orduan, bueno, honen, aipatu duzunaren alden gaude, noski baiet. Baina, claro. Baina gero ya ez nazto, ya nos volvemos locas. Esan behar dago gauza bat oso itxusia dena, baina gero azalduko dut. Zuk eta biok esan dugu noizbait, fatxek badaukatela birtute bat dela, lehen da bizi oso ondo jaten dute. Restaurantiak fatxez inguratu da, restaurantietako janarisa ona da. Eta bigarrena... Guk ez dugu aukerarik, baina bueno... Mobilizatzeako orduan, kristoneko determinazioa
daukie, eta dut zeratxik da, pues por la impunidad mediática, impunidad política. Claro, eta eski hori izan barrezu, porque kontua da, poliziak ez bogozten egiten, ni ere banoa di, Alberta. Eski nik egiko banu, edo guk, edo igual zain nor. Ni egon naz Madrilen ikusten manifestazio bat con el aguilucho. Con el aguilucho. Eta polizia en plan, bueno, baitia, manifengo gara emango gueldatxo bat, baina hazin dezute, y no lo único, porque ya esan dizute, ai, baina egon geldi. Jendia, zarata egiten, eta gero guri, pelota da, goma. Claro, de hecho, bai, bueno, eski hori ikusiko dugu bideo bat honekin lotuta eta oso ona da pelota de goma esan duzunari buruz, bideoaren, bueno, sartu bideoa, lehenengo. Venga. Ikusi duzu, eski Amaia nietzata como super ikoniko, ateratzen da traktoretik izan nahi. Anda, guarda eso, que es más grande que tú. Porque jende honek dauko, gauza honek egiteko askatasuna, daukielako guztiz barneratuta mundua haientzako dela. Eta spoiler, haientzako da! Orduan, tipo honek esan leike hau polizia batei, eta bere hortz guztiak ez galdu, dalako tipo hau. Eta mazu zuk bihar buena suerte. Bai, karo, ez que gainera dira, osea, gizon zizeteroak, eske, igual du ze mentalidade duztuen edo ze aldirutako azaren odena lakoa, azten badia, sí, tío, no sé qué. Nor sartu da polizia ikasketak egitera, nork lortu dau polizia titulua, zein da profil hori, badakitzu, en plan, da asko zerea finaua, el perfil de Guardia Civil, tipo honengan, que guregan. Hala ere, hemengoak ez dira fatxak, no? Ez, a ber, ongo da igual... Baten bat, pues... Bai, baina printzipioz ez da horrekin lotzen hainbeste, ez, eta hau bai izan zela, uste dut, zizurren edo, oza, izango ziren, ez dakit, laungoak edo alde horretakoak, izango ziren. Ez que poliziaren aurkazte honden, en plan poliziaren kotxeola mugitzen, oso divertigarria, esan, bideari jartzen bagozu musikita bat da. Es que total. A ver, es que oso ona da eta gero, bai, diutenez como hori, impunitate hori, pues baientzako ere, ez delako hainbeste politizatu edo hainbeste lotu, ideologia espezifiko batekin edo dutela impunitate hori. Claro, hori ere, egiten du como divertigarriagoa manifara joatea, ez? Porque ez daude kakatuta. Noski, zigertatu zen bai ferrazen. Bi gauza, Twitter fatxan daude bi gauza. Lehenengoa, aize ongi polizia porque babesten gaitu eta delinkuentiak txikitzen ditu eta ez izan piadaderik eta persegiru terrorista eta faraien bila eta no seke, edo zein gauzagatik. Eta gero, bigarrena, ai ama, gaur polizia batek iraindu egin nau kalean, eta zuzara protegiruten nauen, osea, da doble relazio super, ferrazen zauen jendia amoko tendido, negarra esaiten poliziak lehenago defendatutako lana egiten ari zelako leunago. Ez que da izan da mundiala, baina, bueno, dizkigu horrelako irudi politak, ez? Bai, tipo hori momentazo batzuk. Leyenda. No, ni berez poliziaren hor bokatuko dut esaldea. Zudik askotu. Osan behar poliziaren aurkako eta hor bokatuko dut esaldea. Poliziaren aurka? Poliziaren aurka edonorrekin kafetxo bat bai hartuko neuke momentu baten. Jakiteagatik, bai. Interesagatik, bai. Zer baiz? Berua estudioan. Beti. Ez que, sekia, gaizki. Ez que, demoraldia dela, esatzen ditu barkuina. No, baina izan da, bueno, horrengo berrien ikusiko gozea, izan da, oso urtarri eta otxail beroa. Izugarria. Eta, claro, horrek ikatzen du, sekia, eta horregatik gero, nekazariak protesta, eta platoa, izerdia. Familias nire traktoriak egin kaletek, Ikusiko dugu horrengo berria, venga, aldio. Urtarrila oso hilabete beroa izan da ipar partean eta beroa hegoaldean. Prezipitazioak batez besteko balioetan kokatu dira, naiz eta ipar hereneko estazio gehienetan eta Ebro ibarreko goialdeko estazioetan hilabetea idorra izan den. Horrela islatzen da Landagarapeneko eta Ingurumeneko departamentoak hilero egiten duen eguraldiaren iruzkinean. Urtegietan biltegiratutako ura pasaden hilean zegoen 180tik gaur egungo 185 igaro da.
Temperaturei dagokionez batez besteko balioak gainditu dituzte Nafar osoan, 1 gradotik beherako aldeekin. Nafarroko erdiko eta erriberako zati gehienetan 2 gradutik gorakoak isurialde kantauriarrean, eta 1 eta 2 gradutik gorakoak foru komunitateko gainerako tokitan. Batez besteko balioetatik gehien urrundu diren estazioak Luzaide eta Donestebe izan dira. Ikusi duzue? Bera, eske hor dugu. Zenbat urte damatzagu jarraian, historiako urte beroenean? Ja, flipas. Pues eski hortan datza, ez? Pero munduko, a ver? Berotze mundiala. Mundiala! Bai, beroteli efektua usteot. Baina hori ez da gauza bera. Ja, ez da gauza bera. Eso es el efecto invernadero, beroteli efektua. Claro, calentamiento global, mundu planeta... Global musika, euskaz. Nola dau? Berotze efektua, Sí, ja, edo zen gauza. Mundua berotzen ari da. Berotzen ari da, hori fijo. Mundua berotzen ari da, geroz eta gehiago, eta mundu osoak esaten dau, bueno, mundu osoak ez baino, alderdi konservadoriak, esaten dau, behin eta berdiro normala dela. Eta horrela. Eta gero sekia. Zauden gerezionduak loretan bilen. Bai, eta txauri nere. Osa, beira, aurreko astean, nik, herrian bizi naiz, orduan egiten dugu horrelako, potar eta gauzabek egiten ditugu. Potar? Potar batzutan baita ere, baina ez gehiago podar. Eta aurreratu da guztia, gara, movida bat da. Ze, ez derukantzu planatuta eta poda egiteko behar duzu denbora desente. De repente los rosales en flor, eta gereziondoak ere, eta bueno, gaude guztia ja loratzen. Ez que, badago landa ere mua, super crazy. Está el tiempo loco. Pikutara goaz. Ez que ja... Ikusten duzue... hori esperantzari. Bai, nik ez, egia esan. Zuek, nik ez. Nik uste dut hau zuzena konpondu. No, baina horrek batak ez dago bestiak entzen. Claro. Claro, egin duzuzara ja, baina itxuzia. Apokaliptikoa. Osa, ez da izan behar en plan, kamaitu da mundua, badakitu fundido en negro. Eta gero honen konsekuentziak... Nik nahi dut hori. No, horren pues, Txano Gorditxuren dibortzioa eta Atxoaren suizidioa, ditzen dituzu aukera bezala. Baina, honen konsekuentziak pairatu behar dau, sorpresa, jende vulnerableenak. Así que ikusiko dugu mundua igual amaitzen ez, baina pikutora faten fijo. Fijo. Bai, niri, ez, pentsatzen azten hau, adibidez, zaudenean hiltzorian ez, zehatzen dizute, eta kabo ez, haren daukazu hor, ultimas voluntades, sinatzen duzu hori, orduan baldin bazaude hor, jartzen dizute katxarritoa, eta kabo ez. Baina hori masiboki egitea. Hori da. Ja, gauza, pikutara joan denean, ez, pues firmadika, bomba nuklear, edo horrelako zerbait, eta kabo. Ezi kontua da hori ingo digutela pobrei. No, al revés, porque hori privilegio bat da, pobreak jarraitzu behar dugu lanian. Egia da, beratxak egongo dira hor, beren etxetan. Bai, Martera joango dira, Elon Musk eta Ed Sheeran, zanbidien Martera. Ba, nik mundu hortan bizi nahi dut. Elon Musk eta Ed Sheeran joaten badira, nik megenitzen nahi zer. Egoaren hemen maizetan. Divinamente. Goietara joan zara, ja. Osa, que horria baduzu, como ya elitaren gertuago zaude. Bueno, ez Elitetik gertuago. Ba, kezit. Igual amaten dut, bano amatera, Entretenimendua behar dute. Claro, travestiren materko dute. Behar dute. Ustera zer izateke Marte travestirik gabe. Ahí está. Izan bihar, beira, planteatu behar dut, ze distopia nahiago dezute? Wall-E pelikula, Mad Max pelikula, edo Waterworld pelikula. Ez que nik bakar ikusi dut Wall-E. Wall-E da esan duguna, Mad Max da en plan beroa, basamortua, hautsa, borroka egiten janariaren gatik eta piazen gatik. Igual egiaren zetxarra den literal. Beroa. Eta Waterworld... Aira guretza, dugula dekoloratuta. Dekolorada. Osa, seko perdido, eski hori ezin da salbatu. Eta Waterworld da pelikula Kevin Costnerrekin mundua urperatzen dela, Antartika urtu delako. Eta urgezik ez dago, porque dena urgazia. Edan behar dute haien pisa. Egiten dute pixa turbina baten, eta gero garbituta bat dira. Nik ikusi dut, el último superviviente egiten duela. Zer da último superviviente? Da reality bat superkutre, arroio Divinity eta dela gizon bat. Osa, ez da superviviente, ez da? Ez da, gizon bakarra, erakusten dizula nola, pues hori, egoera ekstremo hauetan zer egin, ez? Dena da gezurrazio horre, baina, bueno, egusi nuen bi, mirak egiten zula arean
zulo bat, orduan, ja, area busti hortan txis egiten zuen, edo estaltzen zuen plastiko batekin. Orduan, evaporatzen zen bakarrik ura, eta gero plastikotik hartzen zuen botila batera, eta plastikoan zegoera bakarrik zen ura. Hala! Fíjate. Eta gero azpian sustantzia guztia, txabal. Gero azpian zer gertatzen da? Ba, txisa hor gelditzen da. Arre, ni txixiarne entzun dut, txikiago nintzenen entzun nuen como que zenbait jende eraten zuen bere pixa, ez? Hombre, Maider. Hombre, eta plazentak eta loko gauzak ere. Maider, Maider? Ez du Maiderrik esan hori? Gure Maider. Bai, ni jende asko ezagutzen dut pixa etan dagoena, eta ez dauela distopia. A ber, baina hori da... Horaitu nahi! Hori zen lluvia dorada, hori ez zu edatena, txorro. Bueno, nik ez, baina... Maider bai? Ez dakit, ez dut egin bezala. Ez dut intimoki ezagutzen Maider. Ez, baina ni txikitan entzun nuen, zenbait jende zegoela pixo igual beste puntu batean eta edaten zuela bere pixa. Atera zela egunkari, eske ni geratu zailen hor barneatuta, ez nuen ulertzen. Eta pixa egaten bozu, nola urtatzen da gero pixa? Porque da ber pixa. Super... Iluna, no? Fijo. Laranja. Rollo Taco Bell edo jaten duzunean. Ai. Ahí estás. Bai, Red Bull, igual, ikaragarria. Zein da zegoen distopia digoakoena? Nik uste berria, Mad Max. Bai, basamortua, Bai, borroka. niri ez. Eusatu koritzateke, pum. Ez, baina distopia bat aukeratu behar duzu. Pues... Edo bestela, suizidatzeko modu bat baliabiderik gabe, que bai da jodidua. Suizatzeko modu baliabiderik... Porque hilein nahi bazare, zaila da. Zeba. Bai, zaila. Nola hilego zare? Putatzen zara, ez? Normaldiatik edo? Nora higo bizare. Baina basamortua baldin bazaude, ez? Hori da. Pues anakonda bat aurkitzen duzu, ez dakit. Baina hori da super jodidua, bai, jana izatea. Bai. A ver, Te quiero decir. Preparauta egon behar da. medikuntza hor dago, ez? Es porque distopia, eh? Pastillos, Hori bai, mal viaje. Humo viaje. Bueno, hemen ez dugu hori izango, ze bagoitzak ekingo du, no? Nire distopia, ez dut nahi, distopia. No, pues literal. Ja. Ez dut nahi. Ni oso... Nire bokerre baldin badoa, me Ya bajo está. del carro. Bai. No? Zertarako. Bai, gubiak oso lasterra jauko ginean. Bai. Bajar sentido figura guan. Bai, horregatik nik diot, zen malabarik ez izatea jendeak. Ja, zertarako. Bai, gure pentsioa ordaintzeko. Porque igual ez gehiago. Seinalabak fijo, hori bai. Ez izan, adoptatu daudenak. Ja. Eta ez izan. No, adopzioa da nahi da. Eta adopzioa batzutan jasaten da, ekonomikoki eta denbora dutetik. Ja. Dago asuntua... Da konponde adopzioa. Ez izan, adoptatu txakurtxo bat, katutxo bat. Ui! Orain gazteria guztia ari da, ez? Txakurrak eta adoptatzen. Jo, pues nik nahi edo dut. incluso erosten. No, erosi ez. Erosi ez. Hori erosi ez. Erosi... Nahi dut txakur, nik baitut etxauren katu asko. Nahi dituzu? Eski katuak, bueno, bai. Eski bai ezin dut. Horregatik ez daukat txakurra. Claro, hori da movida. Gero nire etxea dauka, bueno, baldin badut etxeren bat noiz bait. Baina etxan katutxo bat, ez duz ere. Badut nire pixukiarena. Nire pixukiak badu Beste bat? edukita. No, ja, hainbeste ez. Ez. Ez, ja... Eski gaixoa. Hau oso astuna da. Ez alde animaliak nien abixoa, Hemen nagoela. Hemen aurrien dago. Niri ez duztu zumaldatu dira. Baina eski berak erakutsi du interesazun, nahi duzu? No, nik ez dut nahi, berak. Alergikoa zara? Ke ba? Figuratibamente bai. Osa, baina nori... Figurativamente. Baina gero orduan zergatik duzu sekzio bat animalien inguruan. Ustean jat ikustia marmokak. Baina ez izartea. Urrunetik. Nahi duzu Bueno, marmoka bat marmoka... ukitzea. Nahi duzu marmoka bat ukitzea. Ba, duela gutxiko zuen TikToken lanpara bat eta bazituen gezurretako marmoka batzuk, Superpolita. baina oso polita egiten Oye, zuela. bizeki egonoz, Oso zazpi polita. gure oso, sartu zeik etxe. Ba, erosi, Vale. oparitu. Bilatuko dago. Bilatuko dago. Badakizu non diren oso beharrezkoak animaliak bestela aspetetina nahikotxo? No. Luzaiden. Zer da hori? Luzaide ez zuetan? Bai, nik bai. Luzaide Bar Carlos. Zer da? Nafarroa, Herria. Zer zalitzu zaten? Nik hau lagun bat, ezagun bat. Carlos? Nola, Carlos? Nafarroako Pirinetako herri bat Luzaide, Bar Carlos. Eta zergatzik da jendea espatuta. Badakit. Porque hor TikTok asko ikusten da. Orain bai, baina lehen ez. Eski, claro, lehen ez zuten internet... Bueno, a ver, zango zuten zerbait, baina abiadura handiko... Garrituko la animalia. Oso zutila denak sartzen, oso ondo. Lehen, azkenean, fibra eta horren daukagoen hemen Iruñan, azkenean konektatzen gara eta goa superazka. Zuntza. Pues hori da, zuntza. Ba, zenbait tokitan ez dago, eta espetzen dira nahikotxo. Bai. Baina orain ez. Eta zer edatik? Zergatik?
Luzaideko udalerriak badu internet azkar bat, Nafarroko gobernuak bultzatutako ekimen baten bidez. Ekimen horrek aukerak sortzen eta despopulazioa geldiarazten laguntzen du. 1000 megabatioko abiadura handiko internet sarea da, herriko 307 biztanleak konektatuko dituena, Pirinioetako planaren barruan kokatutako eta Europako funtsekin finantzatutako ekimen publiko-pribatu batean. Sarea astelehen arratsaldean piztu zen Foru Gobernuko toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendari nagusia, Jesus Mari Rodríguez, Luzaideko alkatea Nicolás Camino, Nafarroko Adamo operadorearen arduraduna Beatriz Higueras eta Salvador Bidegain zinegotzia bertan izanik. A ber, nora izan daiteke 300 eta 7 biztanle? Bai. Nire lagun bat bizidan, irakasle moduan. Hombre. Dire zuriako erlixan di laro gehi. Bueno. Eta nago wifi municipala. Joder, burlatan ikusten txikia eta burlatan gara asko. A ber, etxaurin gara, bueno, ez gara gepxak, ez du 600 edo, baina bai, Virgen la Maria. Bai, eta etxauri ondoko herrietan, iraizban bizi den herrian, ez dira jagatzen 200 biztanletara, uste dut. Eta gainera, populazioaren zaharkitzearen ondorioz. Igual notizia gara gauzinean die 307, baina indie 280 maxe. Igual era wifi agaztik jende jago joan da. Bai. Ez que esaten dut, te lo digo. Osa, igual jana ez, edateko ez, baina wifi baldin badauka. Claro. Hombre, jana egon. Gainera... Baina zer da beharrezkoa. No, beharrezkoa goa. Gainera beharrezkoa da jendea herrietara joatea, ez? Eta como laguntzak ematen dira, eta ez, bikotentzat, eta rollo, bikote zizeteroentzat. Ez que hori zen behar, hortan badau. Zoazte herrietara, ez emango dizuegu dena superherrez, baina bakarrik zizeteroak baldin bazarete, aur semalabak izan barituzu, Porque ni egon nintzen begiratzen, porque esan dira ez, birpopulak eta laguntza mordoaz, eta nahi bueno, berdik jaz, nire txian barruan sortutan hau, jazta. Nik uste nahen birpopulaketa zala en plan, etorri, eta logoko biztanle bat gehiago. Ez da inseminazio. Bai, da bakarrik bikote, gazte, zizetera baldin bazara. Bai, eta perreinantea. Haibez, Japonian ere behar dituzte gauza bera. Eta hori, eskatzen dute, bikote, zizetero gazteak. Eta erditzailea. Porque bietako bat esterila bada, zer? Bueno, eta ez da bautena izan seme alabik, ez? Ba, orduan ez dago laguntzarik. Orduan te jodes. Baina nola, ze demostrabilitate dauka hori? A ber, justo kasu hortan ez dut uste. Arriskatzen dira. Bai, baina joaten bagara zutari izango digute, bueno, bestugun batean, ja. Lupita eraman Lupita. Edo marmoka. Zuko Espainietako pixkat jartzen bosun ikusteko kolatzen da bela. Bai, ez? Bai. Cis. Oso cis. Hombre, horretarako baita erabilizak ez utaraga, ez? Claro. Ez dut pelukiak. Eta bekainak hemen bargo duta. Zeuen herria birpopulatzera etorri gara. Ez, baina gainera baita ere orain, gaur egun hori txorra bat az, edonork adoplatu dezake, ez? Osa, azkenean, zergatik birpopulatu behar duzu, zure sabelatik atera behar den zerbait. Tekin, ez? Baina aurrak behar dira, Bai. Pues lagundu, aurrak izaten. Ez dut etxe bat, nola ez dago dut zemala bat? Ez behar dut etxerik? Kolibin egoera baten. Cariño, ez que guapa. Bai, zara dago basurtua. Gaur egun gazteek ez dituzte laberik... Pues normal. Ez dute lan egin, no. Gaur gaztiek bakarrik aukeratzen dute lana dirugatik. Eta lehen za. Anda, no. Ez da aukeratu barru. Oso atzerakoiak asunto honeik, oso aurderakoia wifi municipala. Bai, espero dut wifi municipala asunto mundial bat izan behar. Wifi mundiala. Bai, beharrezkoa da. Internetan nire ustez da... Hombre, gaur egun... Ematen den gauzarik garrantzitsua. Mira, egon nintzen Saloen oporretan, egon ginen irailan, eta puskatu iztetan mugikorra, eta sentitzen nintzen rollo... Erdiaroan. Bai, da en plan, eta zer egiten dut orai? Oso arraroa da, bai. Nik gaizki pasatzen dut. Egia esan, nik pixkat adikta naiz. Hombre, guztiak gara gaude konektatuak, baina te digo, ni ere, osa azkenean, erabiltzen zunen lanerako eta, Absorbente. Bai, osa ni jarri behar dut limiteak, porque bestela... Zene ditut bi. Bai, hori pentsatzen dut askotan, bi jartzea. Baina ez da ez kapaz, osa, baldin badaukat mezu bat edo antolatu behar baldin badaukat, eta mezua erakurtzen baldin badut, ez da ez kapaz horruzteko eta horrengo gunen erantzuteko, ez da ez kapaz. Ni hori bai. Ni WhatsApp-etan en plan, gero erantzungo diot, eta gero... Ez ki horrela baldin badintzateke... Ni gero espero, irakurri dena eta gero esan, no leído. Bai, nik ere hori... Ja, leído deskubritu nuenean. Bai. Bizitza aldatzen. Bai. Ez que egia da, tio, hori, internetan oso adikta, no seke, baina gero nik baitut 3 WhatsApp erantzuteko, eta nire agobiatzen naiz.
Eta en plan, karo, eta honi esan behar diot, ze data libre daukadan, eta honi bidali behar diot ez dakize, eta da en plan, perezan. Baina, Juan Carloseko, nola ditzen da? Bai, Carloseko jendera itxuak uste dut ez daukala gu ezalako agenda, korapio txuak ez edo, izuzu zakizu, bapaten egin behar dute lapoda, eta behar dute bat txapa, eta bie jendea behar dute. La comida popular. Cariño, es que guztu dugu garela supermoderna, eta supertal, baina... Nik ez dut uste esan. También te digo, ez dakit favore bat egin diegun, edo ez, porque baita ere, wifi-a oso ongi, baina baita ere, Ai. Ego dira, etxosor guztiak Tinderran. Oye, hori positiboa da, positiboa da. Pentsatu, baina... Behin atera zen herri txiki programan, emakume bat zoragarria bilatzen zituela bikiniak eta Sheinen. Hori da. Eta bera, nabil, baino jantzi berri bat erosten. Eta beste bat Tinderran. Oso ongi. Tinderran, sexo senil. Jendea ezagutzeko. Pues horretarako, primera. Gainera, igual, herri batean bizaren ezagutzuzula jende guztia, ez? Pues igual ondoko herritakoekin, edo jo que se... Eta orain serio jarriko naiz, eta LGBT baldin mazara, interneta izatea da benetan bizitza salbatzea. Nik dituan lagun gehienak, ez dira guztiak, internet bidez ezagutu ditut. Porque nire institutuan, denak ez ziren ziseteroak, baina performatzen genuen guztiok, ez? Eta orduan ziren plan, norekin hitz egiten dut Lady Gagaren inguruan, edo ez dakizteren inguruan, no seke, eta internetari esker, hori... Pasatzen zare foro baten. Bai. Eta mira, Lady Gaga aipatu dudala, nik ekarri sekzio bat, ere? Lotura! Programa honen bidez dut jendearen interneta eta jendere irakatzen nahi dut nire mundua, pop izarren mundua nolakoa den, eta programaro ekarriko dut pop munduko diba bat, eta horren inguruko badatu beresi batzuk aipatuko ditut. Ongoritzen zaizue? Maravilloso. Esaten bota esatzen zaizu. Gaur Madonna edo. Ez. Gaur hasi naiz jainkoarekin dela Lady Gaga. Zego dukazu toke Lady Gaga bat, ez? Eski niretzat da nire bizitza osoa. Bai, birabitatu ditut bereak. Hiru ere badut beste berri bat hemen. Beste programaten ere gutxiko dut. Niretzat Lady Gaga da dena. Lady Gaga asmatu zuen LGBT komunitatea. Lady Gaga sortu zituen munduko marikoi eta ezbitar guztiak. Eta berari eskerren gaude. Eta zazpigarren egunean deskantzatu egin zuen. Ez. Zazpigarren egunean aldaka apurtu zuen. Egizu aldaka apurtu zuela? Ez. Bai, Born This Way Ball turrean zegoenean aldaka apurtu zuen, eta orduan... Dantzatzen edo, eszenatokian? Bai, oso jebia da, eta ara ere jarretu zuen kontzertua. Benetan? Bai, eta gero atera zen aulki gurpildun batean, baina superpolita, rollo... Eta potain, zaban, bai. Eszenatoki berdin, nahiko txora zuta dago Lady Gaga. Hori da... Jarri ezakegu bideo hori, ezak itxeratu daiteke, baina... Bai, jarri ezakegu pantaian. Eskatuko dugu, bera. Eskatuko dugu. Baina, Lady Gaga deitzen da Stephanie Joan Angelina Germanota eta jaio zen New Yorken 1986ko martxoaren 28an. Berak txikitatik piano jotzen zuen, abesten zuen, eta tal, eta unibertsitatean, eta dena, eta... Bera dator familia dirudun batetik egia esan, eta ikasketa onak izan zituen, en plan, arte munduan. Aipatzeko aldeola kuriositatez, egon zen Facebooken talde bat, Facebooken taldeak egiten direla, eta bat segun bat itzen zela Stephanie Germanota, You Will Never Be Famous. Hau da, ez dara inoiz famatu izan. Eta gaur egun Lady Gaga da. Famous. Dela en plan, no? Pizkat como super... Ja. Talde hori sortzeko, tipia izan bizan astuna. Ez que gero, duela gutxi atera dira bere klasekide batzuk esanez, Lady Gaga oso guai, no seke, baina unibertsitatean insoportablea zen, bageunden bazkaltzen eta bera abesten, eta zen, utzi nire sandwicha jaten mesedez. Ez que izan barra nahiko intensa, Lady Gaga, orain izar bat da, baina izar bat izateko... Eta gaur egun, nik ez dut ezagutu nahi. Niretzatan nire bizitza osoa, eta nik ez dut ezagutu nahi Lady Gaga. Ez que ezagutzen baldin bauzu, mitoa edoriko da. Bai, ze gainera ziur dela superastuna, ziur aipatzen duela Shutter Island eta hitz egiten duela pelikula nosek hori, eta nien plan... Eta zure burrengoa bestia noiz? Baina, hori, beste polemiko oso interesgarri bat, eta Lady Gaga asko ekarri zuen LGBT komunitatera, eta zen, Lady Gaga di asko esaten zitzaion hermafrodita zela. Hori bai, eta... gauza asko esan dira berari buruz. Hermafrodita, norbetek ezagutzen termin hau lehen erabiltzen zen animaliekin, gaur egun ezakit oraindik erabiltzen den. Nik uste animalekin bai, ez? Hermafrodita da hori, bi genitalak edo genitalia bat garatu gabekoa, edo, pixkat erdian edo dagoen genitalia bat,
daukan animalia bat, baina lehen erabiltzen zen hori pertsonekin ere, zela nahiko jebia. Gaur egun, intersexualitza erabiltzen da, intersexual hori zen nahi du, bi genitalia edo genitalia ez oso garatua, edo, pixkat erdian dagoen genitalia bat daukan pertsona. Eta Lady Gagari hermafrodita esaten zieten. Eta zoragarria zen, eta da, zen Lady Gagak inoiz ez du esan zakia ez duenik. Claro. Zer berak esaten zuen, ez da garrantzitsua. Niri igual zait, nire fanei igual zaie. Ni zergatik horai azaldu baru telebistan zakia daukan edo ez. Eske, igual zait. Hori 2008an bastante esan. Bai. Bastante. Berez, munduko logika osoa dauko. Horrekitu esatia, nik ez dut eman bihar, ez dut bihar denbora esateko. Bai. Eixo, que no tengo pito. Baina beste jende askok egingo luke, en plan, bueno, tal, ez, no seke, ni emakume bat naiz, eta alua daukat. Argazkiak erakutsi. Ez que bat zegoen argazki bat Lady Gaga kontzertu batean, gona supermotz batekin, eta ikusten zen, braga bat eskizten ez ikusten, eta jendean plan. Begira, hemen dago. Hortxe dago. Eta zoragarri eritzen zait hori, eta berak ekarri zuen ere pixkat gizartera, intersexuali buruz hitz egitea, en plan, errealitate honi buruz asko hitz egiten, hor dago ere, eta... Ez dago zuzketa baten esaten, I have a big donkey. I have a big donkey, esan zuen dira? Gero beste baten ere esaten du, horrek ofenditzen du nire alua, no seke, bueno, pixka jolastu egin du beti horrekin, eta zoragarria, beste elkarrizketa batean galdetzen diote, zuk zebilatzen duzu gizon batean, eta berak esaten du, zakil oso handi bat. Edo esaten diote, eta ja, bai. Bai, ez que zure galdera basiko horreni, pues erantzun... Eta, gero ja pixkat aldatu da, gaur egun ja ez da hain transgresola da pixkat normalagoa, eta tal. Beste datu kurioso bat, Lady Gaga dauka historiako abesti sarituena. Ah, bai? Bai, Shallow abestia, Bradley Cooperrekin, 81 sari ditu. 81 sari munduko abestirik sarituena. Jarraitzen diote Despacito. Despacito jarraitzen dio? Eta Dynamite, BTS-ena. Eta 10 abestien lista hontan, 7garrenean berriz dago Lady Gaga, bat romantza abestiarekin, eta 8garrenean berriz ere Rain on Me abestiarekin, Ariana Grande erekin. 10garrenean... Bai, me. Orduan ditu, abesti sarituen kopuru gehiena. Bai, ere. Bai, ez nuen 10garrena, graztengo dizu. Habana. Habana ona? Camila Cabello. Habana. 10garrena da. Hara guztako dut abesti hori, zuen? Begira. Bueno, gero zeitu usta. Ez que behin ginen bazkari batean eta lagun batek esan zen, utziko ez tozu Labana, eta zuen, Labana... Horre galditu naz, horre galditu nintzen. Horrek diet datu guztiak, porque nik esan idot bat, baina zaitu izabeldu nahi. Bueno, bukaeran ditut Guinness rekord batzuk, oso interesgarriak, batzuk ez den interesgarriak, batzuk dira rollo erresuma batuak gehien deskargatu den abestia, txika, igualtzeko, egia esan. Baina beste batzuk oso interesgarriak ditu, adibidez, 2011an izan zen interneten gehien bilatu zen emakumea. 2021an? 2011. 2013an celebridade edo famatuena saria jaso zuen, eta 2015an pop izar boteretsuena Guinness errekorretan. Wow. Eta hori nola neurtzen da? Ba, ez dakit. Hombre, boteretsuena, baina diot diruaren arabera edo... Igual. Ez dakit hainbeste. Wikipedian emakume bilatuena 2017an, 2020an izan zen lehenengo pertsona nominatuta aktore onena eta abesti onena kategoriotan. Badakizu ez dudala ikusi pelikula hori. Eta orduan homofoba zara, ez da? Ez, osea, bestela? Zein da eskusa, homofobak zara. Ja, pues ez dut ikusi pelikula hori. Ba, aurten aterako da, ateratzen duenerako jatura da, Joker bi pelikula. Joker hori bai, eta bera dago. Eta bera da, Bai, nola ditzen zen, tipa hau? Ez da git. Joker eta Harley Quinn. Harley Quinn, bai, egia da. Eta nire dut, azkenengo datu kurioso bat Lady Gagaren inguruan dela, behin Beyoncé traumatizatu egin zuela porruak erratzen. Zazpio zen ba? Bederatzi. Badago entrevista bat dut da, Lady Gagak Beyoncé traumatizatu egin zuen bederatzi porro jarraian erre ondoren. Hombre, es que normal. Lo que hay. O sea, bederatzi porro jarraian tela marinera. Bai. Ezi, karo, berak doka fibromialgia. Badoka fibromialgia, ostras. Orduan, karo, beti dago... Komendatzen dut asko bere dokumentala Netflixen. Bale, ikusiko dut. Bai. Eta, badako galdera bat. Bai.
Erabili zuen, makizu, egin zela superfamatu baita ere traje horrekin txuletak erabatez. Bai. Oi, benetako txuletak ziren? Bai, benetakoak. Veganoa naizen, vegetarian naizen enean, pues, amortx. Baina, fantasiaren beterrekoak jarrita, fantasia hutsa zen. Bai, eske, da como txoke bat, baina baita ere dauka hor puntu como interesgarri bat, baina da como nazkagarria ere, osea, hor nazkagarritasun hori igual egiten duela interesgarria, batzutan, ez? Eta gertasunetik 15 urte hauetan ez jatzu gogoratu bilatzea interneten. Eske, bera... Itxarandu zuen batekin. Bai, eta gordeta dago, Soineko gordeta dago. Ez dakit... Izatgailu batean. No, dago maniki batean, ez dakit zer eman dioten, edo zerbait eman diote rollo, pues, kaparen bat. Da como cera edo, lako gauza, como sintetika. Olako zerbait eta mantenduta dago. Bai. Azitako de polivinila. Wow. Bai, eta niri arreta izan ditze, beti sandalei digaren inguruen, en plan, eske arreta ditu nahi du, no seke, eta en plan, bai, eta. Eske hori da bere helburua. Bai, heldur. Eta en plan, tío, eske jendeak arreta deitu nahi izatea ikusten du zerbait negatibo bezala, eta da en plan, ez da negatibo. Hombre, depende de nosaren. Hombre, arreta deitu nahi baduzu, sin más, kaino hori baina helburu batekin egiten baduzu, da en plan. En plan, baina arreta daukatzunean zein biazu. Bai, ordu bat daramagu. Oye, pues maravilla, pero es que horrela geratu zaigu programa. Pues... Nahiko kuki, nahiko ongi garitu gara, Zitapitz lehenengoa izateko. Bai, ni izterretan nago. Venga, pues, batuko dugu ya, orduan. Ni daramatia denbora bat izan, dutxa bat hartzera. Mojito bat. Handiago. Urrengo arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.